Bueno, gaur zentrako gara irakurketan zeren behar gaben, bale? Euren klas rumian sartzen dizenean, hemen daukaz klase diferentiak. Irakurketan sartzen dizenean, bai? Hemen gero behar dabe ikasgelako lanan klik, eta hemen agertukorak ez liburuen izenburuak. Espada agertzen irakurri daben liburua, lasai. Ondino ez dotelako igo da. Beraz, agertzen danean, egin halko dabe. Agertzen danean euren liburuen titulua, hau egin behar dabe. Hau proba bat da, zuek ikusteko. Klik liburuen izenean, kargako dago artxibua, klik egin, eta bete. Bale? Horan, aukeratu, erantzun zuzenak, eta guzti da benak erantzun zuzena ditzela, eta gara hemen, idatzi, bai? Testo pizkat. Hemen behar dabe bidali, eta ikusi puntuazioa. Eta hemen agertukorak, zenbaten dabe ondo, eta hor ikusi halko dabe, bai? Guztira bitxik bi. Baina, bueno, esan zazpi, 10 galdera izan aldira, baina eta holan egin da egongo zan testa, liburuen testa.